Grabatzen ari garen unean goizeko ordu bietatik 7 minutu igaro diren honetan, jakak eta iztuetak Zabala eta Errezustaren aurka Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatu duten lagunarteko norgehiagokaren analisia egingo dugu garaipena. Zabala eta Errezustarentzat izan da 22-10 emaitzarekin eta honemestez puntu-puntuan iritsiko da Beñat Errezusta behintzat garaipen batekin binakako txapelketa nagusi horretara. Favorito Zabala eta Errezusta ziren hasiera xamarretik eta partidaren hasieratik erakutsi dute zergatik ziren favorito ez. Batetik Martxeliztu eta oso lotuta ikusi dute eta normala da. Normala da zergatik oraindik ere 20 urte besterik ez dituelako. Profesionaletan egia da 2 urte daramatzala jokatu zuen. Masters CaixaBank txapelketan Jokin Altunarekin batera maila ederra eman ere, hain zuzen ere finaleraino iritsi ziren, baina gaur egia da oso bestelako Martxeliztu eta bat ikusi dugula, hasieratik galtzaile, hasiera horretan ere kosta zaio, pilota gozatzea, eta aldiz guztiz kontrara Beñat Errezusta aipatu behar dugu, beste behin ere bergararrak sekulako maila erakutsi du, hasieratik pilota non nahi hartzen zuela ere ezkerrez urrun jarri eta iztu eta behartu egiten zuen Martxelek oso lan zikin egin behar izan du partida hasiera horretan eta asko ibili behar izan du eta horren nik uste gero fisikoan ere erasan egin diola eta aldiz eri jaka partida hasiera horretan 5-1 horretara arte ikusle antxean ikusten genuen aurrean ezin abagunerik bilatu Zabalaren boleak adei eta defentsan erantzun behar izaten eta partida hasiera horretan benetan urdinak elektriko ikusi ditugula. Gero, jakak egin ditu 3 erremate eder jarraian, gogoratuko dugu eri jakarentzat etzela bat ere partida erraza gaurkoa, zergatik lehenik eta behin orain 2 aste Peio Etxeberriaren aurka kontundentzia handiarekin, nagusitasun handiarekin irabazi zion Peiok Iruñeko Labriten lauterdiko finalerdi horretan eta aurrekoan ere Elordiren aurka 3. eta 4. postuko norgehiagoka horretan ez zuen lehiakor izaterik izan eta nik uste horrek kolpe handi xamarra emango ziola kasu honetan eri jakari eta gaurkoan ere ikusi da naiz eta 3 erremate horiek egin dituen bere mailatik oso urrun dagoela Lizartzarra. Hala ere horre bosna berdindu dute, gero partida sartu dira erabatez, zazpina ere joan dira, baina hor erru bat egon da eta tantoak oso luzeak zirela eta Zabala eta Errezusta jaka eta iztu eta baino arnasaldi, arnaz luzeagoko pilotariak dira eta hori ere oso kontutan hartzeko faktore bada azkenean ikusi dugu, Martxeliztu eta oraindik ere gaztea da, Altunarekin eta jokatu dituen norgehiagoketan irabazi izan dituen norgehiagokak normalean laburrak izan dira, partida luzeak eta atzelari fisikoagoen aurka tokatu izan zaionean geixeago sufritu izan du eta gaurkoan halako zer edo zer gertatu zaio ez, Beñat Errezusta handi bat izan du gainera aurrean partida osoan zehar oso zuzen eta egoki ibili dena eta horrela oso zaila da irabaztea 12-7 ipini dira Zabala eta Errezusta aurretik eta gero hortikan aurrera da 18 eta 9 10garrena ere egin dute gero baina erabat partidatik irten da zeuden jaka erabat defentsan ari zen Errezusta iztu eta erabat dominatu du eta esan bezala hori lehen zatiak eragindako nekearen eta tanto horren ondorioz, bigarren zatian hori larrutik ordaindu dute, jakak eta iztuetak eta azkenerako 22 eta 10 amaitu da partida. Nik uste gaurkoan Javi Zabalak erakutsi diola enpresari ez, oraindik ere erabakiren bat hartu beharko duzue. Zergatik, Aitor Elordik egia da, lehengoan sekulako partida jokatu zuela, Zumarran jakaren aurka gaurkoan ere Zabalak asko jokatu du Errezustarekin, egia da goi mailako atzelari batekin, baina oraindik ere aspen burua usteak egongo dira nik uste eta usartuko naiz hause esatera Aitor Elordi izango dela jokatuko duena ez batetik iruditzen zait,
jada buruz buruko txapelketa bat irabazten duzunean, beti prestigio hori ematen dizu horrek, gero udan eta egia da txakalaldi handi xamarrarekin ikusi dugula, baina lehengoa lauterdia maila politean aritu zen, gero lauterdian ere azken partidara arte ligaxkan bizirik iritsi zen, Peña bezalako pilotari bati partida estu batean irabazita egia da. Bueno, Peioren aurka lehiakor izatea kosta zitzaiola eta gero Lasok ere gainetik pasa zuela, baina bi finalisten aurka galdu zuen eta aurrekoan Eriken aurka sekulako maila eman zuen eta ikusiko dugu. Ea Aspek zer erabaki hartzen duen, Jakak eta Iztuetak biek ala biek ziur aski batera ez, baina bai txapelketa jokatuko dute eta Zabalak oraindik ere ez dakigu eta Rezusta ziur bertan izango dela. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.